bilakatu zen momentu horretan eskapismo moduko bat. Askok irakurtzen dut idazleak eta txikitatik liburuetan aurkitzen zutela igual eskape modu hori ez. Nire kasuan musika zen abestiak sortu, letrak idatzi, ni bakarrik ari naiz, baina denbora guztien jendarekin baita ere. Orduan, zailena esango nuke dela pertsonen gestioa. Zure proiektuan balin badago norbait lanean, da kristona, baina era berean da zaindu behar dut. Osa, de hecho, netorren orain motorrean nola pintxatzen, eta esaten honeske zenbat maite dituden emakume musikari guztia, pero sin más. En plan, bai besarkada bat da nahi. Kaixo, ongi etorri beste aste batez leku baten bila podcastera. Hemen gaude beste aste batez. Euskal Herriko emakumeen estena pixka bat, aztertzen, begiratzen, ikertzen, bakizalako guri ere hori gustatzen zaigula. Azkenean, beti ikusten dugu ezberdintasun asko daudela generotan, badaudela ezberdintasun asko, ez bakarrik oholtz aurrean, baita atzean ere. Eta hori aztertzen jarraitu behar dugula, eta nik hemen jarraituko dudala, jende berria ekartzen eta beraien esperientziak eta beraien bizipenak entzuteko pres nagoelako beti eta hitz egiteko ere. Eta gaurko ez da gutxiago izango, gaur nirekin daukadako Sara Zuzaia, bera donostiarra da, txikitatik hasi zen, gero berak hobeto azalduko dugu, baina txikitatik hasi zen akordeoia jotzen, bi taldetan ere egon da, Derruf eta Nerabe taldetan izan da, eta gero, bakarrekako bideari ekin zion 2019an artera zuen bere lehenengo diskoa, eta 2025an EP bat kaleratu du, Atia izenekoa, baina, berak hobeto azalduko dugu. Kaixo, Sara, zer modu? Kaixo, gustora gogonekan. Bai, nik ere egia esan, bai. Bai. Ez dakit ondo azaldu dudan dena zure biografia, pixkat horrela gainetik. Bai, nik uste ongi puntuiek izan ziren klabeak nire musika bideo honetan. Gero egia da bitarte hortan pasa direla gauza asko, eta zaila dela askotan bio txiki bat bidali. Eta galditzen zera, ostras, ez jarriko dut. Ze gauza asko pasa dira, baina bai, uste dut ongi azaldu ezula, eta gero beste gauzaren bat agian ezaguna aipatu. Hortik ere orain. Hori da. Nik beti podcast hau galdera berarekin hasten dut, gustatzen zaidalako zuen iritziak jasotzea. Bakigu podcastaren izena leku baten bila da. Bagabiltzalako emakumeak Euskal Herrian behar duten lekuaren bila. Ez dakit zuretzako zer esan nahi daukan emakumeek musikan leku propio bat izateak. Niretzat da igual koherentzia, ez? Koherentzia propio bat sentitzea zoden toki horretan. Bere momentuan, aipatu duzun moduan Derrufen hasi nintzen, eta hor sentitzen nuen koherentzia hori, gero Neraben. Orduan, pauso bakoitzan pixkat badoa gainera aldatzen, uste dut forma, eta zuk behar dezuna, baina esango nuke hori dela, pertsona bakoitzak musika mundu ze oso zaila da, mundu hau da oso komplikatua, bakoitza behintzat koherentzia interno bat izatea. Zuk gaur egun nola ikusten duzu orokorrean industriaren panorama, esango zenuke emakumeek bilatu dutela beraien leku propioa, bilatzen ari direla, edo bilaketa horretan lan asko dagoela. Nik uste orokorrean gizonezkoak libreago izan direla, porque horrela sentitu dira, eta gai izan dira egiteko gauza batzuk guk gure buruari ez ezkieguna permititu. Eta orduan uste hori ari dela aldatzen, eta ari gairala aldatzen pila bat, bai ingurua, eta bai egiten duguna. Eta ikusten dut lagunekin izketan, nola geran baita asko konstienteagoak ze gauza aldatu behar ditugun oraindik, ze dago bide luze egiteko, baina ikusten dut eraldaketa prozesua dagoela oso aktibo. Bai. Hori bada zerbait ona. Zure ibilbidea oso gaztetatik hasi zen, esan izan duzu elkarrizketetan 12 urterekin hasi zinela konposatzen, hori oso gaztea da. Noiz sentitu zenuen musika etzela bakarrik hobi bat, zerbait gehiago bilakatu nahi zenuela? Bira, 12 urterekin haste hori izan zerbait pentsatua. Izan zen zerbait egiten nuena behar batetik. Orduan uste hori dela klabea. Ez nuela intentzionatu, benga egingo dut musika edo egingo dut hau.
izan zen nik behar bat nuen eta konposaketak ematen zidan irtera bat sentitzen nuen ezin egon horri, ez? Orduan, bilakatu zen momentu horretan eskapismo moduko bat. Askok irakurtzen dut idazleak eta txikitatik liburuetan aurkitzen zutela igual eskape modu hori, ez? Nire kasuan musika zen, abestiak sortu, letrak idatzi, hasiera batean inglesez, gurasoek ez ulertzeko, eta askotan iruditzen zait horretara buelta egin nahi dudala, porque hor bat zegoen zerbait oso oso purua bezala. Eta adibidez, zure burua hasieratik emakume musikari gisa kokatu zenuen, kosta zitzaizun etiketa hori zure buruari jartzea? Esken ikusten hori jartzen digutela, beti ez? Nik ez duen horrela pentsatzen. Eta gero bidea ginala bazoaz ikusten implikazio asko dituela emakumeak izatea eta musikaren munduan baita. Orduan zoaz, ez zenekien hori ikasten. Bai. Zoritxarrez. Uste dut 12 urterekin igual gauza batzutan libragoa nintzena, ez? Baina gero, sistemak egiten zaitu toki batetik eraman. Lehen, aipatu dugu zure ibilbidea talde batean hasi zela, aipatu ditugu The Roof taldea eta Nerabe taldea. Zer eman zizun talde baten parte izateak? Talde bat uste dela onena eta txarrena. Igual ez da txarrena ez nuke esango, baina bai komplikatuena, oso komplikatua da. Eta era berean talde batean egotea da altxorra handiena. De hecho, uste dut, azten naiz pentsatzen denbora guztien egon naiz talderen batean. Naiz eta gero nire bidea hasi nuen. Baina talde batean egotea da pixka bat zerbait derrigorrezkoa niretzat, ze bai beste zerbait sortzen da. Ikasten duzu askoz gehiago, askoz handiago, eta eramaten zaitu zure musikalidade bat beste toki batera zu bakarrik ezin dezuna lortu. Eta gero beste gauza da elkarbanatzea. Musikak dituen gauza honak elkarbanatzea eta sortzen den magia hori bestaren begietan ikustea da oso polita. Baina gero baita komplikatu da, ze imaginatu talde bat izateak esan nahi du bateratu behar direla pertsona bakoitzaren iritzia dena, orduan zaila da. Eta adibidez zuretzako nola izan zen talde, azkenean bi talde izan ziren, talde batetik bakarlari izaterako prozesu hori, trantsizio hori nola eraman zenuen zuk? Esango nuke berriro behar bat bezala. Taldean zaudenean nire kasuan behintzat, banuen hor ahots bat denbora guztien, ahots bat eta gero baita egiten nuen, azira nire kantuak sortzen ibiltzen nintzen, ez? Orduan banuen hor lan bat, nahi nuena gehiago landu eta horretan behar bat nuen. Orduan taldean ez nuen lortzen, agian orain bakarrik dudan hau, baina bestalde batetik niretzat zentzua du bakarrik egitea bi proiektu oso ezberdina balin badira. Hori baita konturatu naiz. Zure energia kreatiboak ezin du duplikatuta egon. Orduan, niretzat hori oso garrantzitsua da, ze askotan igual pasa daiteke zaudela talde baten eta gero zaude zure egiten, baina agian ez du zentzurik egiten badezu gauza antzekoa. Orduan bai, bidearekin joan naiz ikusten, proiektu artistiko batek baduela zentzua oso benetako balin bada. Eta askotan horrek implikatzen du beste forma batzuk ematea proiektuari. Lehen gainera aipatu duzu, azkenean talde batean ardura partekatua da, holtza batean igotzen zarenean edo gauzak aurrera eramaterako orduan, bakarlari moduan zaudenean ardura guztia zurea da, eta hori ezagitu kudeatzea zuretzat erraza edo zaila izan den. Claro, da beste responsabilidade gradu bat, eta niretzat igual zailena da, ni bakarrik ari naiz, baina denbora guztien jendearekin baita ere, orduan, zailena esango nuke dela pertsonen gestioa. Zure proiektuan balin badago norbait lanean, da kristona, baina era berean da zaindu behar dut. Eta orduan hori bai ikusten adibidez emakume izan da, baita implikatzen duela igual
autoexigentzia maila oso altua zaintzearen hori, eta uste dut igual zaiena dela parte hori. Gero politena ere bai esaten dizute, norbaitek bere lana zurekin konpartitzea oso polita da, baina nola gestionatu hori ez da batere erresa, ze da oso mundo inestablea. Hau, nahi dezu jendea ongi ordaindu, baina gero kontzertuak lortzeko zailtasun handia dago. Gero baita musika industrian ikusten dudana da ari dela polarizatzen pila bat, lehen sentitzen nuen zegoela zirkuitu ertain bat, baina orain uste dut ezetz, orain edo oso prekarioa den kontzertu bat ematen duzu, edo ja, pues, jende askoren aurrean, eta orduan, bueno, zailtasunak asko dira, eta orduan bakarrik zaudenean, jo, talde batean, joko ez da kasu ondoan laguna, eta denen artean hitz egiten duzu, baina bai da pixka bat, zaude denbora guztian, beldur horrekin, egia esan bai. Eta zure kasuan, askatasuna eman dizu, ala presioa gehitu dizu, bakarka edoteak? Niretzat askatasuna da, baina esango dizut baita nagoelako 100% kontziente non nagoen. Osea, bizi naiz asko igual odeietan. Eta hori da zerbait positiboa aurrera egiteko. Ze ikusiko banu igual realidadea 100% eta pues igual ez dakit jarrituko nukeen hemen, ez? Dakat indar bat oso fuertea dana musikarekiko eta sortzearekiko, eta orduan horrekin tiratzen dut pila bat. Eta horrekin lortzen ditut, urrengo hilabeteak kontzertuekin edo tailerekin, bueno, hontaz honekin jarraitzeko, ez? Baina, klaro, da gero konstiente naizenean kriston beldurra sentitzen duzu. Eta adibidez, sormen prozesuan esango zenuke asko aldatu dela zure sortzeko modua, bakarrik edo taldean egon? Bai, aldatzen da pila bat. Eta askotan galdetzen diaten nola dakizu sortzen dezun zer den zertarako, ez? Ez dakit, ez dut gehiagi pentsatzen, baina oso argi izaten dut. Orduan da zerbait ez dudana problematikoa ikusten, baizik eta niretzat funtzionatzen didana asko da lokalera joan eta bertan sortzen dut daukadana. Talde batean nengoenean, talde horren ensaio batera nindoan eta hor sortzen nuen neukana. Orduan da pixkat momentu bakoitzean, nagoen tokian, pues eramaten dut dudana barruan. Eta horrekin nahiko da. Lehen, aipatu dugu taldetako dinamikak nolakoak izaten diren, noski talde bakoitzan dinamikak ezberdinak dira. Zure kasuan, ezakit, askotan gertatzen da talde dinamika jakin batzuk sortzen direla, eta generoak eragina izaten duela askotan talde barruan ere. Ezakit zure esperientzian sentitu alduzun emakume izateak rol jakin bat eman dizula taldearen barruan? Bai, guztiz, eta uste dut baita dela oso inertziaz zerbait nik egiten dudana. Osa, inkluso autoexigentzia bat nik dudana, inork. Ezarri gabe, hori da. Eta hori da movida, baina gero hori, niri asko laguntzen didana, eta gero eta gehiago egiten dut da musikari emakumeekin hitz egin, pila bat egunero. Audioak, superluzeak, eta kontatzen pues nola zauden, ze beldur ditudan, tal, eta entzuten duzu bestea, eta identifikatzen duzu hor zerbait, eta esaten diozu eta gero berak zuri. Eta nik hori lehen ez duen egiten hainbeste. Osea, de hecho, askotan pasatzen zen proiektu baten zegoela emakume bat, ez? Eta bera zen representante femenina. Pues hori ja, ari da desagertzen, menos mal, eta gaude asko zurbilago. Orduan, hurbiltasun horrek egiten du kontzientzia askoz garatuago izatea, eta nik uste horrekin egin daitekela beti den aldatu. Eta sentitu duzu zure burua gehiago justifikatu behar izan duzula, bai publikoa aurrean, bai taldean ere, behar bada zalantzan jarri dutelako zure hitza? Bai, edo, eske gehien bat nek ikusi dut hori nintzela sentitzen gai egiteko gauza batzuk, aneitunak egin. Gitarra gaizki jo, por ejemplo.
nire taldekideak egiten zuen bezala, baina ez nintzen gai ikusten hori egiteko. Eta orduan uste hor dagoela kriston autoexigentzia. Eta gero baita kumplitu beharra emakumaren figura hori de goxua izan, zaindu, nik dauka tendentzia igual konplaziente izateko, orduan pos imaginatu. Hori azkenan ezin da aldatu. Ezin da aldatu batetik bestera, baina nik uste dut aldatu behar dela. Bai, segun ze kasutan, bestela askotan nik uste dut dela sentsazioa tontotzat hartzen zaituztela, edo, gauzak bintzat erreix manipulatzeko joera hartzen duela jendeak, ez? Bai, niretzat, nire kasuan behintzat, nik sentituet hori, eta amorroa sentituet nik nire buruarekin, En plan, nintzen horrela sentitzen, edo aserretu naiz, eta ezin izan dut aserre hori erakutsi. Bai, ingurukoek beti eman didatela, beti ez, baina askotan bai, eta geroz eta bide gehiago egin. Esango nuke iraganean, igual okerrago inguratu da egon naizela, orain baino. Geroz eta hobeto erabakitzen dut baita, norekin egiten dudan lan. Horrek esperientziak ere asko erakusten du, suposatzen dut, ezta? Bai, ikasten goaz pila. Bai. Galdetunen izun, ez dakit, gizonak nagusi diren espazio batean egoteak zuri adibidez baldintzatu dizu? Bai, erabakiak hartzerako orduan, bai, ez dakit, zure burua aurkezterako orduan, holtza batean egoterako orduan. Bai, eta eraberean izan da, nire normaltasuna izan da gizonez inguratuta egotea. Nintzen futbolan ibiltzen zen neska bakarra. Orduan, beti egon naiz hor, nire anaiaren lagunak ziren nire lagunak. Gero izan da igual aurrerago, eta musikan hasi nintzenean hor konturatzen nola implikatzen duen. Eske, askotan dira dinamikak, Bai. Eta askotan da, nik hori metrezaten dut, quiero una tía. Me falta una tía, bakizu, como... bai, densidade hori edo pixkat apurtzea edo dinamikak, ez? Askotan ikusten ditudanak orain, digo, Gero polita dena da uste da denagoa zela pixkat konturatzen horretaz, bai gizonezkoak, bai gu, dena, baina bai, egiten du pila bat, entorno horrek. Eta adibidez, taldekide gizonengandik babesa jaso duzu, ala ikusi duzu baita ere behar bada ez zirela guztiz konsiente emakume batek, bai holtza baten gainean edo bai proiektu bat aurkezterako orduan duen edo izan dezaken presioaz? Nik uste dut nahi dutela ulertu, baina ezin dutela. Lagun bat izaten nion aurrekoan, eske eres la hostia, pero eres tío. De base ya, en plan, sentitzen dut, baina. Bai. Orduan, claro, pues hori da movida, eta ezin dute ulertu. Baina nik asko baloratzen dut nahi hori, eta galdetzeak, eta beraien burua baita pixka bat berrikustea, ez, hori. Baina egia da horrekin naizela pixka bat, ez dakit, eske ez dute bizi. Orduan da oso komplikatu. Bai. Nik uste dut saiatu daitezke ulertzen eta ikusten gauza edo arazoa nondik doan, baina egia da ez dutela inoiz beraien azalean biziko. Orduan zaila dela ere beraientzako gure azalean jartzea eta guztiz ulertzea. Bai, gero nik uste laguntzen duela eta askotan igual kontatzen diet bira pasazait hau. Eta, ostras, bale, eta horrek afektatu izu horrela. Bai, honek, hautsi nau. Bai, bale, eta zergatik, eta, bale, gero da zulertzen. Hitz egitean eta gauza konpartitzean, pues bai, baina ez berdina den, horregatik esaten nuen, alai bati edo ez dakit, ez? Idatzi, edo bidali audio bat, eta momentuan ja, harrapatu zaitu, eta dice, lasaikari, jazta. Vale, eskerrik asko, bai. Bai, ze uste dut askotan gertatzen direla, behar bat gauzak ez, guk hemen askotan ipatu dugu soinu frogetan, teknikariekin gertatzen diren, ez dakit, rifirrafeak, arazoak, askotan behar bada zuri min egiten dizute, edo ez dakit, momentuan, etzaituzte ondo harrapatzen, esan dizutenagatik, eta behar bada zure taldekideak gizonak ez dira konturatu
ez diotelako ez bueltarik eman, ez etzailako arraroa iruditu, ez? Ezakit horrelako zerbait zuri gertatu zaizun. Bai, egia da gauza igual fuertenak pasa zaizkidala bakarrik nagonean. Eta horrek ematen duen impotentzia, osea, teknikari batek eman zian egun baten txupatxus bat. Ostras. En plan, ez nahi dut esplikatu. Osea, izan zen oso simbolikoa eta gorputzan sentitu nuen movida raro bat. Bakarrik nagon hor. Eta gero buelta egin behar nuen bakarrik kotxean. Fue como ze pasada. Orduan, askotan bakarrik zaude. Bai, eta hori horrek oraindik uste dut gehiago zailtzen duela egoera. Azkenean, batzutan ez nik entzun izan ditut, ezakit norbaitek esatea, ezakit defendatu zure burua, ez? Horren errixa balitz. Claro, eske hor dago trampa, Bai. Hor dago super trampa. Bai. Osea, teorikoki, eta gero teorikoki, de hecho, zoaz kotxe hortan bakarrik bueltan eta esatezu, esango nioke hau. Momentuan ze pasatzen da paralisia. Claro, porque ari zaigu ikutzen gainera zehoz ez dana gurea. Dator, aurreko generazioetatik, osea, matxakea ez da oraingoa. Matxakea da, zenbat generazio. Orduan, nik uste da hain sakona, zauria, izan behar direla oso konstiente, komentario txikienak ere hori aktibatu dezakela. Bai, hori guztiz egia da. Eta adibidez, zure kasuan emakume, talde bateko emakume bakarra izateak, lehen aipatu dugu ez, batzuetan ardura simboliko bat sortzen duela. Zuk sentitu duzu talde bateko emakume ordezkaria bezala izan zarela? Edo orokorran gizarteak etiketa hori jartzen diola talde bati? Abeslaria emakumea bada. Bai, gehien bat igual banera ben, ez? Adibidez, hor zela como pixkat la cantante, abeslaria. Etiketa hori bai, eta de hecho igual holtzan egoteko forma edo zen ikusten nuena izan behar nuena. Eta ez ni nintzena. Orduan, berriro, zoaz pixka bat egiten edo performatzen uste dezuna onartu izango dena. Eta orain nago superpozik porque justo nago kontrakoan. En plan, talde baten egon naiteke, baina nahi duan moduan nago. Eta gainera hitz egin da horren inguruan, hasieratik. Orduan, aldaketa da euneko egun. Bueno, betat, uste dut oso garrantzitsua dela gu hortaz konstiente izatea eta jakitea hortik lan egiten. Ze askotan bada pauso bat ez duzuna ematen etzarelako atrebitzen edo zer esango duten horregatik, ez? Eta baita galdetu nien izun, ze azkenean bakarlari moduan askotan aipatzen da, lehen aipatu dugu ardura oso azukartzen duzula, baina ez da bakarrik zure izena proiektuaren ardatza, askotan da zure irudia, zure diskurtsoa, zure gorputza. Ez dakit zure kasuan talde batetik bakarlari izate horretan epaitua sentitu zaren, aurre iritziak egon diren, edo adibidez zure irudiari garrantzi gehiago eman zaion. Bai, hori baita beti daukagun presioa egoteko beti guapa, beti ongi, tal. Kentzen digun energia da kristona. Osea, berez da kristona. Eta askotan ikusi ditut hori mutila joaten argazki sesio batera makillatu gabe tal, eta nahi nago reglarekin etxa mierda, eta egon behar detor, eta... Eta zure horpegio berean jarri, eta makillatu, eta... Claro, eske... Eta hori da parte bat dagoena oso presente... azkenean da mundu honek baita dauka lotura ikusgarritasunarekin, eta sare sozialekin, eta guzti hori. Orduan, ze irudi ematen dugu. Hor baita, bueno, nire helburua da libre sentitzea beti, baina, eta badakit libre izaten banaiz, jende askori ez aiola gustatuko nor naizen. Baina kostatzen du pila bat. Hor dago baita konplazentziaren movida hori. Bai. Eta ez, zure kasuan sentitu duzu orokorrean, edo behar badan noiz behin norbaitekin gertatu zaizu, zure musika baina gehiago zure estetika edo zure irudiari garrantzi gehiago eman zaiola? Nik uste nire musikan badagoela komponente estetiko bat dela bastante importantea, baina dagoela
koherentzia batekin lotuta. Orduan uste dut, gustora nago horrekin, ze proiektuaren oso parte da. Eta gainera nire irudia bertan nahiko zaindua dago, zaindua ez pentsatua, baizik esan nahi dut nire burua zaintzen dudala horrekin. Orduan sentitzen naiz oso gustora. Oraingoz gainera nola hain txikia naizen eta haterrik ez dudan bintzat hola rollo ez ditut gauzak txarrak entzuten, naiz eta jendeak itzengo dituen, baina orduan horrek ematen dizu lasaitasun bat. Gero imaginatzen dut egongo dela jendea eta badagola jendea sufritzen duena gehiago jeite hori eta nik uste horrek altzaitula desekilibratu pila bat. Bai, ez da uste dut ja garrantzia ematen badiogu gure irudiari, gure estetikari edo gauzak esaten ditugun moduari, gainera jeita bali madukazu atzetik uste dut horrek kalte handia egin dezakela. Eta gehiago lehen aipatzen zenuen horretan ez, gaur egun saltzen duzun edo zer gauza sare sozialetan ere saldu behar dela, ezakit zuk nola daramazun hori. Saiatzen ez egiten zerbait, niretzat divertigarria dela, dena. Orduan, inventatzen ditut nire mobidak, pixkat romantizatzen baita prozesua, eta egia da niretzat ongi dijoala. Ezakit, egiten nire forman, konektatzen dut uste nire publikoarekin, naiz eta txikia izan nahiko konkretua da baita, horrek badu baita niretzat parte hon bat, eta orduan, egia esan daukat oso erlazio, esango nuke sanoa. Egia da, daukadala erlazio sano hau oso konstientek irabiltzen ditu dalako sareak, adibidez ez ditut kontsumitzen. Ia inoiz. Eta kontsumitzen baditut, igual ez nago hain ongi. Orduan oso konstiente naiz duen botereaz, porque da droga bat azkenean. Eta orduan erabiltzen ditut herramienta bezala, baina ez dut horretan pentsatzen gehiago bezala, ezakin nola esan, tresna bat, baina distantziarekin eta oso konstiente izan da. Garrantzitsua da hori, uste dut, gaur egun oso beharrezkoa dela, ze badira eta ni lehenengoa, sare soziala kontsumitzen dituena, eta enago horretaz, baina egia da, ezakit, autokonsiente bat egitea eta hortik lan egitea oso garrantzitsua iruditzen zaidala. Bai. Ezakit, zuk, bai hitz egin nahi nuen jaialdien ordezkaritzari buruz zurekin, gai oso garrantzitsua iruditzen zaidalako. Ezakit, zuk orokorrean gaur egun nola ikusten duzun emakumeen ordezkaritza jaialdi handietan, bai Euskal Herri mailan, bai ezakit, nazio mailan. Eske, karo, tema bat da jaialdiena, ez? Osa, esaten nik uste dela parte baita, igual polarizazio horretan aurkitzen dugu jaialdien movida. Eta jo ez dakit, nik kontsumidore bezala, entzule bezala, ezai bat ere gustatzen jaialdi bat, joatea, adibidez. Nire naizalea. Ezai bat ere gustatzen. Baina ulertzen dut, bihurtu dela zerbaitetan, dela eventu sozial bat, non jendeak bai edo bai joan behar duen bestela fumo sentitzen duen. Osea, pixka bat, behar bat, ez? Kuadrian adibidez, beti, atera da ezakit ze estadioko boloa guazen jazta. Eta dira, ez dute pentsatzen bai, joango naiz edo ez da, bai edo bai, egongo naiz hor, porque evento sozial baten parte izango naiz, ez? Orduan da, beste movida bat, ez duana oso ongi, ulertzen ez didalako erakartzen, egia esan horrek. Baina, klaro, da, orain bertan, gizartean dago super presente. Eta bertan emakumeak, daude gizonezko pila bat kejatzen kuotaren mobidarekin, tal. Ez kejatu, iso, osea, sin más. Osea, dagoain beste egiteko, irutzen zaidala, beti gutxiegi gaudela hor. Osea, beti gaude gutxiegi, porque eske dagoen egiteko bidea orain didain luze, irutzen zaidala, gaizki. Peña hor kejatzen ibiltzea, egia esan. Orduan, zer egin behar da aldatzeko? Nor du boterea, eskenetzat hori da. Nork hartzen ditu erabakiak. Beti pertsona batek hartzen ditu erabaki guztiak. Hori da gauza super simplea, baina niri aldatu zidan pixkat mentalidadea.
Bai, eta nik uste dut dela gauza bat justo jendeak ez dakiena. Hau da, beti aipatzen da kuotaren movida horrekin dela, uste dut azken hilabetetan mundu guztiaren ahotan dagoen zerbait. Eta egia esan barra bukat, sekulako nazka hartzen ari naizela hitz horri, ze zerbait ez dakit toki guztietan aipatzen dena, eta uste dute aipatzen dela oso gainetik gero benetan ez delako betetzen, eta egiten dutelako ez dakit ondo geratzeagatik askotan, baina ez dakit askotan entzun dute esan dutela erresa da, ez? Emakume gehiago sartu eta punto. Ja, baina nork hartzen du erabaki hori, ez? Noren menpe dago hori. Eta askotan ez dakigu. Claro, askotan ez dakigu, eta gero mantentzen dira gero sistema edo botere forma batzuk duela urte pila batetatik datu zenak, eta gauzak niretzat aldatzen dira hori, erabakiak hartzen dituen aldatzen denean. Eta oraindik hor aldaketa pila bat egiteko dago. Zuk adibidez, badara matzazu eszenan hainbat urte, bai taldearekin, bai bakarrik, gainera 12 urterekin hasi zinen konposatzen badira urteak. Ez dakit ikusi duzun aldaketa, bai ez dakit orokorrean ematen diren kontzertuetan edo jaialdietan, ez dakit ikusi duzun edo nabaritu duzun esten aldatu dela, naiz eta oraindik asko dagoen egiteko. Bai, orokorrean asko. Aldatu da guztiz eta superazkarrari da aldatzen. De hecho, pixkat beldurra ematen du, porque, karo, orainik 30 urte bete ditut, eta sentitzen naiz zarra, de repente. Claro. 30 urterekin. Bai, baina eske aldatu da, lehen nintzen beti txikiena, eta bete nintzen joven promesa, hori baita un temazo. Bai. La joven promesa, tal. Eta uste eta aurrekoan irakurri nuela, La joven tal, es como, bueno, pues ya no soy joven, eta promesa tampoco. Baina, claro, ikusten dut dana beste toki batetik, eta aldatu da guztiz. Gehien bat nik uste dut kontsumo formak eragiten duela pila bat, gero nola programatzen den, eta gero daukagun bizimodu honek baita ere, autogestioan egiten diren kontzertuak eta, gelditzen da jendea hori egiten gaztetxetan eta baina eske geroz eta gutxiago eta normal, porque eske dago bizitza super zaila. Orduan uste ikusten dut aldaketa hori ari dela ematen, baina eske dijoa munduarekin oso lotuta. Hor, aipatu zula, claro, nin kazetari izan da, hitzei garrantzi handia ematen diet, eta, ostras, bada gai bat neukana pentsatuta baino, la joven promesa horrena egin dezaken mina hitz horrek erabiltzeak, eta gainera zurekin erabili badituzte, ez dakit, claro, nik irakurriko banu la joven promesa, ostras, ze ilusioa ez, baina horrek barruan eragin dezaken presioa. Guztiz, niretzat, de hecho, izan da pixkat pasana ez dela joven promesa, hori askotan irakurri dut, orain sentitzera ja nahikoa naiz. Internamente nik, inork ez ditut esan, Baina ja como nahikoa naiz eta jazta. Baina, claro, kanpotik esaten dizutenean la joven promesa, bat ez daude oraindik egon behar tokian, claro. Eta gero, espero da hori zuregatik orduan espektatibak guztia kumplitu behar dituzu, eta gero nork esaten du hori, esan nahi, eske... Da, hain iritzi subjetiboa, zakit, askotan, nik kazetari izan da, batzutan gertatzen zait kazetarekin nor zarazu hori esateko, ez? Zakit. Bai, eske hori baita kazetarien mundua, pues baita gauza deixente komentatzeko. Bai. Baina, ez dakit, nik uste hori gizartean zaila dela aldatzea, baina nik entzuten dudan musika edo inspiratzen didan musika geroz eta pertsonak esperientzia gehiago, bizi gehiago izan, idazten duenak dauka jakituria gehiago. Eske hori da, bai edo bai, zergatik idazle batean ikusten dugu normal igual eta musikari batean ez. Osea, de hecho, askotan esaten dut menos mal, enula atera musika 16 urterekin, porque eske ez atzera begiratuta. Claro, ez egon egina, eta badakit 40rekin egingo dudan diskoa izango dela askoz helduagoa eta bai.
Hobea ezin dugu esan, baina igual interesgarriagoa, bai, momentu horretan behintzat izango du balio gehiago. Eta, baina, klaro, musika dijoa oso irudiarekin lotuta. De hecho, artista batek zer egiten du, osea, zein da bere tokia gizartean, bueno, hau da pixkat igual ja filosofiar pixkate, baina... Hemen dena onartuta dago. Ja, baina uste dut askotan ez dela musika bakarrik, baizik eta artistak simbolizatzen duen hori. Eta orduan beti gazte izan behar dugu emakumeak da movida bat hori. Bai, ze uste dut, eta uste dut hau adibidez maila internazionalan gertatzen dela ez, adin handia duten gizonezko musikariei etzai inoiz galdetzen noiz joango zara holtzetatik ez. Baina bai egia da emakumeekin baina baritzen dela askotan iruzkinetan honi urte gutxi geratzen zaizkio. Disfruta dezala. Buah, total. Bai. Eski imaginatu zeago joa, Osea, ni berriro nagolako odi batzuetan bastante pozik, baina, ostras, eske berez oso fuertea da. Porque azkenen, bai, eske ematen digute pixkat kaduzidade. Bai, epe muga bat jartzen digute. Bai. Boak, jartu, Bai. Eta nik uste dut badela zerbait gizarte orokorrean ez dena kontziente, beraiek jartzen dituztenean aurre iritzi horiek ez. Zergatik 75 urteko gizon batek oholtza batean egoteko kapazitate guztia dauka, baina imaginatzen duzu 75 urteko emakume bat oholtza gainean, uste dut oso gutxi da dela. Bai, eske total. Da... Sekulako meloia hori ere. Wow, bai. Bai. Kuotara bueltatuz, ezakit zure kasuan, ezakit kuotarena niri bai iritzen zait, falazia bat eta ezakit ondo geratzeko hitz bat, baina ezakit zure kasuan sentitu zaren noizbait kuotaren parte. Edo oso argi ikusi duzu hemen kuota betetzeko sartu naute. Eske pasazitzen gauza bat kuotarekin, asartu nindula pila bat. Deitu ziaten kuota izateko, baina gero ez lan egiteko, osea, como izateko proiektuaren parte, teorian, eta kuota hori ikurritzeko. Eske... Deitu nion zan zinemako movida bat, eta deitu nion zineman dagoen emakume oso guai bati, eta berarekin hitz egin nuen, eta esan zidan vamos a hacer una peli juntas, ¿sabes? O sea, como... Bai, bueno, que les den. Que les jodan, o sea... Bai, eta gainera momentuan da berriro, pues pasatzen zaizu hori, eta ez dezu erantzuten benetan erantzun nahi dezuna. Gelditzen zera, bueno, pentsatuko dut, ze pentsatuko dut. Bai, eske... Ez. Orduan, eske kuota gera denbora guztian. Bai, gera. Eta diez, sentitu duzu noizbait edo gertatu zaizu publikoaren aurrean egotean begirada ezberdina izan dela zurekiko edo diez aurretik gizon talde bat egon bada. Desberdin perzibitzen duela edo beste modu batera hartu dutela kontzertua. Bai, de hecho pasazitzeidan Don Benito jo nuen, sitio epiko, oso ondo, baina publikoa zen, pues, gizona 60 urte, más o menos. Eta, claro, atera baino lehen, entzun nuen, a ver, ume honek zer egiten duen. Esta niñata, a ver qué hace. Eta, claro, neri hori etortzen zaide super ongi, Ja. Porque esaten dut, ahora te vas a cagar. Baina... Ostras, beste enonork hori entzungo balu, niri behintzat, sekulako bajoia sortuko litzaieke. Gainera kontzertu baten aurretik. Igual, depende segun daukadan, Bai, baita. Momentu hortan egon fuerte bezala, ongi egon, eta hartu non hori, pues... Hori baita oso interesgarria da, askotan ira sortzen digun komentario edo ekintza bat hartu, eta gero hori holtza gainean eraldatu dezakezu, da superpotentea baita. Bai, eta hoa izten diozu, itxi behar dizunari. Oia. Lehen aipatu dugu komposatzen, sortzen oso gazte hasi zinela.
askotan, interpretei edo idazten dutenei, kasu honetan, uste dut, ez dakit horren beste Euskal Herria, baina egia da, zatiketan nabarmen bat egiten dela ez, musikaria eta, idazlea, kasu honetan abestia konposatzen dituenari, zu baldin bazara musikaria eta zure letrak idazten badituzu, seguraski garrantzia zure ahotsari emango zaio. Askotan entzun dugulako ez, adjetibori ahotser ederra dauka, baina gero letretan jendeak ez du sakontzen. Uste dut, ez dakitzuk nola ikusten zu, baina zaila garrantzi berdina ematen, hau da, garrantzi gehiago ematen zaiola, oholtza gainean, abestia abesten duenari, abestia egiten duenari baina. Egia da, dela zerbait ez duena pentsatu gehiagi. Igual beti egon izelako sortzen eta ikusi duelako sorkuntza horrek izan duela bere frutua edo bai. Eta bai, nire kasuan ez dut ikusi eta de hecho askotan interpretatzen ibili naiz sortzen baino. Eta horra askotan esaten, hau ez da nire kanta. Ze bai iruditzen zait oso garrantzitsua nork sortzen duen kantua. Oso garrantzitsua da. Orduan, beti nahiko literal eta esplizitua egin dut hori nire abalin bada edo ez. Eta gero eske klaro aldatzen du dena nork egiten duen kantu bat eta letra bat eta zakit zuriz, baina adibidez nik liburu bat aukeratzeko garaian pues gizon baten liburua du lapila bat ez duela irakurtzen. Eske beste gauz batzuk ez dituzte bizi, ez dituzte jasan, orduan pues nork idazten du honek bale, pues interesatzen zait. Osea, hori beti dijoa lotuta. Bai. Eta ez zuretzako garrantzitsua zure kantak zuk idazteak? Netzat bai. Gero dago beste komponente bat dela zarenaz aparte dituzun fazeta batzuk investigatze hori eta horrek eraman zaitzake pues, beste baten kantua interpretatzean. Osea, azkenan zuk zure kantak egiten dituzunean da pixkat zure forma mantentzen da denbora guztian eta ongi dago, baina baita estankatu zaitezke pixkat forma horretan. Orduan hortik ateratzea irutzen zait dela oso interesgarria. Eta batzutan beharrezkoa ere. Bai, osea pixkat aire freskoa bezala, ez? Hola. Baina gero bai edo bai behar dut nire disko bat egin, nire kanta horiekin jarraitu. Osea, da pixkat beti bai edo bai mugitzen ari den zerbait. Eta adibidez, ez dakit inoiz gertatu zaizun lehiakortasuna sortu izana, hirugarren pertsona batek edo publiko batek zure eta beste emakume baten artean. Osea, hori uste nahi dutela sortu beti. Bai. Baina uste geroz eta kapazidade gutxiago dutela horretarako, geroz eta gehiago hitz egiten badegu gure artean. Osea, de hecho, netorren orain motorrean nola pentsatzen, eta esaten honeske zenbat maite ditudan emakume musikari guztiak, osea, sin más. En plan, bai besarkada bat danei, eta superondo joateat danei. Osea, hori da benetan sentitzen dudana eta ikusten dudanean zerbait, esaten dudana, ostras, nik hau ez nuke egingo, digo, ke tia. Osea, como, ke guai. Bai. Eta uste dut hori badagoela oso presente euskal eszenan behintzat, eta oso guai. Bai, nik uste dut, kanpotik behintzat, edo, nik egia eszena barrutik ezagutzen dudala, eta ez dakit kanpotik nola ikusiko duen pertsonatek, baina egia da barrutik nabaritzen dela euskal emakume musikariak geroz eta babes gehiago ematen dietela elkarri. Eta hori, barrutik ikustea oso gai dago, batez ere ikusten denean kanpotik sekulako lehiakortasuna sortzen ari direla. Ez bakarrik emakumeen artean, baizik eta gauza gehiago lortzen eta gauza gutxiago lortzen dituztenen artean ez. Zelen aipatzen zenuen orain oso polarizatuta dago eta edo gauza oso handiak egiten dituzu, edo gauza txikietan geratzen zara. Eta hor sekulako lehiakortasuna sortzen du publikoak ez, begira honek zer lortu duen eta begira zuk zer betetzen duzunez. Eta uste dut hor barruan gaur egun nik behintzat emakumeen artean sekulako babes sare bat ikusten dudala, barrutik suposatzen dut ere horrela sentitzen dela, baina ostras, hori ikustea Euskal Herri mailan
mailan niretzako behintzat oso pozgarria da eta oso polita. Bai, jo, gero, beldurra sartzen zait, porque esaten duzu, eta nahi konbertsazio horiek omititzen ditut nire buruan, oza, zet pentsatzen nola jendea gongo dela lehiakortasun horretaz hitz egiten, edo Ja. konparazio horiekin, baina, klaro, eske bai, azkenen hori pasatzen da. Baina bai, usteet ongi gaudela gure artean. Eta hori da igual importanteena, esango nuke. Bai, eta politena. Bai, guztiz. Ba, pixkat sakon une hau pasa ondoren, beti gustatzen zait, ez dakit, aritasun pixka bat ematea, beraz, entzulei esango digu, badatorrela galdera azkarren tartea. Izango dira 12 galdera. Bai. Ahal bada, hitz batean, edo bitan, erantzun. Batzutan eskatu izan dut esaldi bat edo azalpen bat. Zuk ikusten bauzu esaldiak, galderak behar duela, edo zure erantzunak behar duela azalpena utziko dizut. Baina orokorrean hitz bat bi. Horrela Vale. direkto juteko. Vale, prest. Venga. Beharko, ez da? Zer da musikaren bidez transmititu nahi duzuna? Barne begira. Industriaren gaur egungo egoera? Ez que da igual oso heavy, baina zirkoa. Vale. Euskal musikaren etorkizuna? Ziklikoa. Musikan superbotere bat izan beharko bazenu, zein aukeratuko zenuke? Ez behar izatea validazioa. Vale. Musikaren industriako oztopo nagusiena? Botere harremanak. Inspirazio iturri bat? Musikari zarrak, emakumeak. Vale. Oholtzan gainean sentitzen duzun emozio nagusia? Asko dira. Claro, hau zaila da, porque... Utziko dizut azaltzen. Vale. Izaten da normalean bidai emozional eta kombinazioan mentala ere bai. Igual ari zera sentitzen abestien zaude barruan eta derrepente pentsamendu bat. Ateratzen zaitu kontzertutik. Gero sartu bertzera berriro eta berri sentitzen duzu. Orduan da bizkat barne borroka. Esango nuke. Vale. Sortzeko momenturik onena? Lokalean. Vale. Musikaren bidez aldatu nahi duzun gauza bat? Begirada. Euskal estena definitzen duen hitz bat? Ezaguna eta batzuetan laguna. Vale. Zure publikoa definitzeko hitz bat? Darky Winkies. Eta 2026erako zure helburu nagusia izan daiteke musikan edo izan daiteke pertsonalki. Edo bat eta bat. Daka super argi. Eta da bideaz gozatu. Osea, egunero momentu honetaz gozatu. Jazta. Uste dut oso garrantzitsua dela, batez ere beti hitz egiten dugu, ezagit mundu hau oso azkarra dela, mila gauza gertatzen direla momentu batean, eta oso askotan azte zaigula bideaz edo egiten ari garen horretaz disfrutatzea. Beraz, uste dut badela oso helburu garrantzitsu bat. Eta eskertu. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Eta hemen bukatuko dugu. Benetan, mila esker gaurkoan hemen egotagatik. Uste dut azkenean, prestatutan ditu, baina askoz gai gehiago hitz egin ditugula. Eta horrek asko pozten dit ikuste dudalako azkenean, ezagit, badagoela kontzientzia honen inguruan, badagoela zer esana, askotan isiltzen garelako, baina uste dut ere iritsi dela momentua hitz egiten hasteko eta gauzak mahai gainean jartzeko. Beraz, mila esker zure hitza mahai gainean jartzeagatik, eta, gonbidatuko ditugu entzule guztiak ere zure musika entzutera, oso polita delako. Eta mila esker. Sara gaurkoan gurean egotagatik. Eta zuei, hurrengo astean ikusiko zaituztet, eta jarraituko dugu hemen
gai gehiago mai gainean jartzen, beraz, hurrengo astera arte.